Zarautz abesbatzak bere arrobia ondo zaintzen du eta herriko neska mutilei aukera luzatu nahi die datorren ikasturtetik aurrera euren abesbatzetan parte hartzeko. Horrela, bigarren maila eta laugarren maila bitartekoek ostiraletan 7-etatik 8-etara txinpirin abesbatzan parte hartzeko aukera dute. Bertan, abesbatzako kide izateko lehen urratsak landuko dituzte, arnasketa, ahotsa, afinazioa eta kantak ikasteari ekingo diote. Ikasturte hasiera urriaren 2an emango zaio. LH 5. mailatik, hau da, 10-11 urtekoak, DBH 4. mailaraga, hau da, 15-16 urteko bitartekoek, zarautz txiki abesbatzan parte hartu ahal izango dute. Hauek ere arnasa, ahoz lanketa, 2-4 ahotsetara kantak ikasi eta jaialdiak eskaini ahal izango dituzte, eta irailaren 28an hasiko dira. 16-18 urtekoek ostiraletan 8-etatik 9 arte musika, lengoaia eta zarautz abesbatzaren errepertorioa ikasteko aukera izaten dute. Horrez gain, astean behin, zarautz abesbatzako partaideekin batera entseguak egiten dituzte, astearte edo ostegunetan. Hauek irailaren 15ean hasiko dira. Izenak emateko uztailaren 6an astelehena azaldu musika etxeko 2. solairura arratsaldeko 4-etatik 7-etara.